Zure posta pribatua euskaraz, nahi duzun lekuan eta nahi duzun momentuan erabilgarri. Ordenagailuan eta mugikorrean erabili alduzu ni.eus posta elektronikoa. Zure beharretara egokitutako zerbitzua eskaintzen dizu. Ni.eus helbidea doan erabili dezakezu. Helbidea pertsonalizatu nahi baduzu, premium zerbitzuaren bidez egin dezakezu. Euskaratik eta euskaraz sortutako zerbitzua da ni.eus. Horregatik, interfaze guztia, webmail zerbitzua eta laguntza euskaraz jasoko dituzu. Zure datuen pribatutasuna bermatzen duen zerbitzua da ni.eus. Erabiltzaile guztien datuak babestuta daude. Ni.eus zerbitzuak email zerbitzu batek behar dituen aukera guztiak integratzen ditu. Ezaugarriak atalean kontsultatu aldituzu. Zure domeinua pertsonalizatu dezakezu. Doako zerbitzua erabili nahi baduzu, aukeratu duzun helbidea abildua ni.eus bihurtuko da. Premium zerbitzua erabili nahi baduzu, zure helbidea aukeratu dezakezu eta abilduaren ondoren zure aukerako .eus domeinua erabili ahalko duzu. Zerbitzu guztia euskaraz dago, interfazea, dokumentazioa eta laguntza. Gertutasuneko laguntza teknikoa euskaraz, izan ere, laguntza behar izanez gero, ni.eus zerbitzuan eskatu baino ez duzu. Konfigurazioarekin zalantzarik baduzu, hornitzaiez aldatu nahi baduzu. Posta bidali eta jasotzeko webmail zerbitzua eskaintzen du ni.eusek, horrekin batera ere, helbide liburua eta egutegia. Postaren kudeaketa zure ohiko posta programa erabiliz edo zure mugikorretik egin dezakezu. Horretarako, IMAP eta POP3 zerbitzuak ere eskuragarri dituzu. Ni.eus zerbitzuarekin datuen pribatutasuna bermatuta dago. Goi mailako azpiegitura erabiltzen du komunikazio guztiak zifratu eta segurtasuna bermatzeko. Gainera, ez da iragarkirik erakusten eta postaren analizirik ere ez da egiten. Bestelako tresna osagarriak eskaintzen ditu ni.eus zerbitzuak. Spamaren aurkako babesa integratua dauka. Posta berbideratzeko aukera ematen du, baita erantzungailu automatikoa aktibatzekoa ere. Horrez gain, premium plana erabili nahi baduzu, eta zure helbidean web bat argitaratu, oinarrizko webgunea sortzeko aukera ere duzu landing page sortzailearen bidez. Ni.eus zerbitzua eskuratzeko 3 aukera dituzu. Ni.eus helbidea doan erabili dezakezu. Premium bertsioaren bidez, domeinu pertsonalizatu eta 3 posta helbide sortzeko aukera duzu. Erraldoia zerbitzua enpresei zuzenduta dago, eta nahi adina posta kudeatzeko aukera eskaintzen du. Euskarazko gidak laguntza atalean daude. Ni.eus posta erabiltzeko eta gailuetan konfiguratzeko jarraibideak biltzen dituzte. Laguntza gehiago behar izanez gero, harremanetan jartzeko inprimakia bertan dago. Laguntza zerbitzu guztia euskaraz. Ni.eus zerbitzua mugikorrean edo ordenagailuan konfiguratu daiteke eta webmail zerbitzuaren bidez kudeatu. Posta kudeatzeko tresna euskaraz dago, sortu mezu bat, bidali, jaso, konfiguratu, erraz kudeatzeko webmail zerbitzua da. Aukera gehiago ere ematen ditu, adibidez, kontaktu liburua kudeatzeko aukera eta egutegia kudeatzeko aukera. Ni.eusek posta zerbitzu batek behar dituen aukera guztiak integratzen ditu, euskaraz eta segurtasunez.